Ongi etorri Gutun Zuria Bilbao letren nazioarteko jaialdira. Jarraian Memorias ahogadas solasaldia izango da. Jairo Marcos eta María Ángeles Fernández kazetarien eta Maggi Barber zinemagilearen artean. Bienvenidas y bienvenidos a Gutun Zuria Bilbao, Festival Internacional de las Letras. A continuación tendrá lugar la conversación titulada Memorias ahogadas entre el periodista Jairo Marcos, la periodista María Ángeles Fernández y la cineasta Maggi Barber. Kaixo, eskerrik asko guztioi etortzeagatik, oso pozik gaude gonbite honengatik, azkenean asko maite dugun gai bat ona hemen jorratuko duguelako, zuen aurrean, gure artean, ez dakigu ere oso ongi zer pasatuko den, eta, bueno, hori, eskerrik asko etortzeagatik. Decía que mil gracias por... Estamos muy contentas de esta invitación a continuar un diálogo que ya llevamos tiempo trabajando cada uno por su cuenta en sus lugares. Eta guretzat topaketa hau oso interesgarria, ari da gertatzen badago galdera bat. Hainbat lekutan agertu dena, zuen lanari buruz, nire lanari buruz. Nola bizi haranetan, pantano batetik hurbil bizi garenean, eta badakigunean ur horren azpian gari batean ezagutu genuen lurra dagoenean. Kontatuko ezue, ni nondik natorren, ni hartze haranekoa naiz. Laroiko hamarkadan, laroita hamarreko hasieran, itoizko urtegiak 7 herri urperatu zituen, eta nik txikitandik ezagutu dut lurraldearen eraldaketa hori, 2 pelikula egin ditut, ikusi ahalko dituzue filminen, nahi baduzue, urpean lurra horietako bat, nola baiteko diptiko bat dira, leku horri buruz, eta esan duan galdera hori ageri da zuen lanean ere bai, naren bezala, niretzat beti izan da motore bat, nola bizi, haran horretan, jakinik urazpian zer dagoen. Galdera horrek baduelako zerikusia iraganarekin, badakigu zer dagoen bertan, eta badu zerikusirik etorkizunarekin eta orainarekin hemen gaude zerein behar dugunekin nola bizi hobeto jakinik hor dagoela hori dena bai. Behar bada pelikuletan nik ez dut zuzeneko erantzun bat ematen, iruditzen zaidalako batez ere motore bezala funtzionatzen duela sorkuntzarako, jendea topatzeko, pentsatzeko, gure orainari buruz. Hain zuzen ere gaurko mintzaldia da oroimen itoak eta nola bizi oroimen ito hoien ondoan eta nola reskatatu. Zuek egin duzu liburu baten bitartez. Bai, galdera horren atzean badago trampa bat, ezta? Pertsona batzuk ezin izan dutelako bertan bizi urpegi horretan, adibidez Riaño etortzen zait burura. 80. hamarkadan Simon Pardok bere buruaz beste egin zuen, jakin zuenean herria urperatuko ziotela. Beraz, pertsona batzuek ezin izan dute, ez dute jakin izan edo ez zuten nahi izan. Eta beste batzuk alde egin zuten eta erabaki hori hartu zuten, jakin zutenean, gertatuko zena, eta beste batzuk dira azkenak, ezta? Irtetzen azkenak, adibidez Riañon azken pertsonaren testigantza jaso genuen, ezta? Etxea botatzen ari zitzaion eta bera okina zen, eta azken finean biziraupen historiak dira, eta bakoitzak badauka bere historia eta galderak iradokitzen du baita zerbait. Nola bizi hori jakinda, baina jende askok ez daki. Eta gure sormeneko pultsio hori hortik dator, ezta? Ez desaguna ahaztu, eta itoizeko kasua berriagoa da, baina beste batzuk mende hasierakoak dira, edo mende erdikoak, lurraldea guztiz eraldatua dago, eta lehen pertsonan bizi zuten, edo lehen pertsonan pairatu zuten pertsona horiek oso nagusiak dira, edo hil dira, beraz, nola egin ekarpen bat, ezta? Nola ezagutaraztea errealitate hori gure ustez, isildu egin dira, intentzio bat egon da, azken finean, ur hori, klaro, egia da, ez? Paisaia oso politak ekartzen ditu, urtegia polita izan daiteklako, baina polita da,
baina ez badakizu azpian zer dagoen. Beraz, gure intentzioa hori kontatzea izan da, horren kontakizuna, eta jendea joan dadila, baina jendeak jakin dezala zer dagoen. Hor saiatu direlako memoria borratzen, edo saiatu direlako memoria urperatuta mantentzen. Eta utzi behar dugu, eta egin dutena da baita kontakizuna lokala utzi, ez? Eta hor bai egon da logika suntsitzaile bat atzean. Beraz, ahanztura saiestu nahi izan dugu, hori pultzio bada eta guretzat behar bat da. Eta behintzat liburuaren atzean hor dago, eta uste dut zure kasuan ere hor dago, gaina zuk pixkat lehen pertsonan bizi duzu, bai, ura, ezta? Eta urak zerbait izkutatzen du, hau da, geruza hori, ezta? Irisgarria ez den geruza hori, ezin gara behera heldu, bazegoen film bat, Galizako urtegi bateko eta pertsona batek esaten zuen urak behera egiten duenean, eta orduan herri horiek asaleratzen direnean, memoriak ere asaleratzen dira, eta orduan badago hori, uraren kontu hori, ez da, niretzat, eta sinemaren ikuspuntutik nik nahi nuen, nola iritsi horra, jada ez den leku batera, irudien bitartez, eta orain ezin dut, beraz niretzat ura lamina geruza bat zen eta gardena da, bai ikusi aldut zer dagoen, baina ezin dut badagolako zerbait fisikoa eragozten didana. Beraz interesgarria da zuek diozuena, ez da, ze modu dauden, modu desberdinak, ura begiratzeko modu desberdinak, bai bertakook badakigu zer dago hor, eta guk bai, ikus dezakegu hor dauden bi gauzak, ez da, urak izkutatzen duena eta uraren azpian dagoena, baina kanpokoek ez dakite, eta askok esaten dute, ze derra den paisaia hau, ez da, laku hau, hemen baino hartzeko, eta bai, baina jakingo bazenu, beraz, zer behar dugu? Pixkat bizta zorrostea. Eta segituan ikusten ditugulako astarna batzuk, segituan ikusten dugu hor zerbait bazegoela, batzuetan errepideak dira, bapatean uretan bukatzen duten errepideak, zuhaitzak baita, ezta, erdia urperatuta eta erdia kanpoan daudela, eta badago baita irudi bat, niretzat oso esanguratsua dena, antena bat. Edo hau da poste elektriko moduko bat, eta hori ere urperatua, ezta. Eta hori oso deigarria zen, irudia ikusten duzu, eta noski, paisaiak lurrak hitz egiten dizu, eta erakusten dizu, hemen zerbait dago, haizu. Bai, eta ura, kasu horretan, urak memoriak tapatzen ditu, eta lotxak ere, ez? Adibidez, estatuak, azpiegitura guzti horiek egiten dituen estatuak, diktadura izan, demokrazia izan, hori egin duten enpresak, eta hau da, urak lotxak izkutatzen ditu. Eta etxeak, bertan bere ustea, eta nire ustez hori, txakera ustea eta hori ere ez da kasualitatea, hau da, jende askori ondo datorkio astarna horiek ez ikustea, ez da? Eta adibidez, gatozen Riañora, adibidez, Elizako dorrearekin gertatu zena, uste dut hori Televisión Espainolan erakutsi zutela, baina orain bai, orain ikus daiteke YouTubeen eta baina ez da kasualitatea, hau da, ahanzturaren ekoizpena, hau da, urak tapatzen du, erakutsi nahi ez dena, eta orduan urtegiek, itoizek eta beste batzuk, beti dinamika bati erantzuten diot, ez da, urtegia, garapena, eta Eta beste begirada bat falta zitzaigun, hau da, barrutik ikustea urtegia, ez da? Eta zuk horrela landu dituzu bi film horiek, eta nire ustez guk egindako lana eta zurea bertsoak dira. Bai, estatuko urtegiekin mito bat sortu zen urtegiak, ez da? Oso onak direla, ze ondo egin zuten, eta mito bat sortu da. Kontakizun bat, asko elikatu dena, eta gainera oraindik ere purian dagoela, baina horrek mina sortu du, eta horrek eragin bat izan du, eta horrek isildu egin dira. Eta noski, herri asko desagertu dira, eta horrek tragedia esan nahi du. Hau da, zure herritik botatzen bazaituzte, edo herritik mugitu behar izatea mingarria da, pertsonalki eta jende askok, utzi behar ditu herriak, baina herri hori desagertzen denean, eta ezin baduzu bertara bueltatu egia da, bai, migratu dezakezu, joan nahi duzu, baina ez da exilioa, hau da, orzuk ezin dezakezu bueltatu, hau da, hor komunitate bat suntsitzen da, harremantzeko modu bat suntsitzen da, familia, loturak, arana, jateko modukoak, hitz egiteko modukoak, hau da, ondare bat ere suntsitzen da, hor badago ondare
higiezina hor azpian, eta ez dago dokumentatuta. Ibaiak ere galtzen dira, ja ez dira ibaiak, eta bertan bizi ziren animaliak, egia da, behar bada beste batzuk etorriko dira, baina ekosistema ere zeharo aldatzen da, baita klima ere, beraz, inpaktu guzti horiek ez dira kontatu. Eta urtegi handi haiek gauza interesgarriak izan ditzakete, behar bada, baina min izugarria ere sortu dute eta izugarrizko inpaktua sortu dute eta ez digute hori azaldu, zure harana guztiz aldatu da, noski, eta hori da istorioa, ez da? Itoiz, 2003an hasi ziren betetzen, orain dela 20 urte. Eta ni hasi nintzen filmak egiten 15 urte geroago. Eta niretzat momentua zen, baina Itoizen egon zen borroka eta gero, izugarrizko borroka egon zen, jentea energiarik gabe gelditu zen eta behar bada isiltasun momentu bat behar zuen jendeak eta hori esan didat, ezta? Ni galdetzen hasi nintzenean jendeak esaten zidan ez nik hau etxean ez dut hitz egiten. Mina izugarria zen, ezta? Harremanak suntzitu ziren, lagunak eta bar, batzuek saldu egin zituzten, ondasunak, beste batzuk ez, beraz oso rollo txarra zegoen benetan, oso giro txarra. Eta behin erabaki hartuta eta bar, hor, zegoen eten bat egon zen, jendeak pentsatu zuen bizitzarekin aurrera jarraitu behar dut, eta orain jendea ari da pixkat atzera begirakoa egiten, ez da? Zuek nola bizi izan duzue distantzia hori, hau da, zenbat denbora behar da, horri buruz hitz egiteko. Nola sentitu duzue, jendeak zer esaten zuen? Noski, politika hidraulikoa estatuan 20. mende hasieran jaio zen, eta guk hartu genituen aurretik sortu ziren urtegi batzuk. Guk, Riañori buruz hitz egiten dugu, Bizkarroez, baina, ez da Itoize bezala. Baina bai dago, badago diferentzia bat, hau da, urte asko pasatu direnean, noski, behar bada berriagoak direnak, bai behar dute isiltasun hori, baina nik, isiluneak barik, isilarazteari buruz hitz egingo nuke, eta gure elkarrizketetan hori ikusi genuen, ezta? Jendea harrituta gelditzen zen, ez? Bi kazetari beraien historiari buruz galdezka, baina esaten ziguten, baina beretan uste duzu guk zerbait esan dezakegula honi buruz, jendea hori isilik egon da. Eta beraz, azken finean etxita daude, etxidura moduko bat da, ez da horra anzdura bat dago. Baina desberdina da, urtegia demokrazian sortutakoa bada, bai, hor edo baita erresistentziarako espazioa egon bada, erresistentzia egon bada, hor beste harreman batzuk sortu dira komunitatean, baina erresistentziarek ez bada egon, adibidez, 40. hamarkadan edo 50. hamarkadan, hor ez zuten ezagutzen, ez zuten informaziorik. Beraz, interesa agertzeak ere, hori eskertu digute, azken finean interesa eskertu digute. Kontatu ahal izatea, eta liburu honekin memoria hori ekartzen dugu. Memoriari buruz hitz egin dugu, eta gure lana, gure ekarpena memoria ariketa bat da, baina memoria ariketa asko daude. Adibidez, zure filmetan, bereziki luzeagoa denean, ez laburmetraian, beste film horretan memoria dago memoriaren barruan, badaudelako erresistentzia momentuko grabazioak. Grabazio horiek egin ziren, garai hartan memoria dokumentatzeko, baina guk aurkitu dugu jendea poemak zituena gordeak, edo adibidez herriko plaka gordeta zeukana terrazan jarrita, orain dela 50 urtekoak, edo baita zuhaitz genealogikoa egin zuen jendea, edo jendeak dokumentazioa altxor gisa gordetzen zuena, beraz badaude memoria txikiak, gu erreskatatzen saiatu garenak, eta hor, pixkat beste formatu bat eman diogu, kontakizun josiagoa sortze aldera. Oso interesgarria da objektuena, ez da nola objektuek memoria hori garraiatzen duten. Eta nola objektuen bitartez gai garen gogoratzeko. Adibidez badago istorio bat gure haranean, niretzat oso hunkigarria dena, eta da Itoizko familia bat, hauek haranez aldatu zuten, ze jende asko hartzeko haranean gelditu zen, beste batzu joan ziren, baina hauek harana aldatu zuten, eta
nahi zuten portala eramatea, ez da? Hau da, ateko arkuko harriak eraman nahi zituzten, eta Aranberrian, noski, ziren, bueno, modu jakin batean kolokatutako harri batzuk, hartzeko aranekoak, eta Aranberrian, ez zieten usten ate hori jartzen, ez da? Baina beraiek ate hori nahi zuten, beraz egin zuten ate bat, eta barruan beste ate bat, hau da, zu, sartzen zara Aranberriko ate horretatik, eta atzean beste ate bat dago, eta ate hori da, jatorrizko etxeko atea, beraz hor irudi hori oso deigarria da, oso indartsua da, hau da, bi ate ditu etxe horiek, beraz, egunero hor daukazu zeurea zen etxea, ez da, beraz, hor badago oroitzeko behar bat, ez da, material baten bitartez egin da, eta niri memoria ariketa hori, claro, hau lantzen dugunean, ez dakit, kasetari bat, zuzendari bat, hau da, gure presentziak nola eraldatzen ditu memoria horiek. Eraldatzen ditu, adibidez, narrazioa lehenengo pertsonan, guk hori saiestu egin dugu, baina noski, hor gu norbait arrotza gara, eta pertsona hauek gogoratzen dute, eta kontatzeak, noski, kasetari baten aurrean egiteak eta horrek ere memoria nolabait aldatu egiten du. Eta horrek ni beti kezkatu izan nau. Hau da, guk ez dugu kontakizuna aldatu nahi. Baina hainbatean filtratu ere egin behar dugu iragazi. Hau da, guk ez dugu lan objektiborik egiten. Ezinezkoa da, ez da, objektibotasun hori, hau da, memoria, hau da, esaten duzunean memoria eraldatu egiten da. Ze iraganeko zerbait da, baina orainaldiko zerbait da, etengabe ari da pixkat esate horretan sortzen. Beraz, egun baten honela kontatzen dizute, baina hurrengo egunean beste zerbait kontatzen dizute. Beraz, hori dago, asko oso aldakorra da, noski. Eta belaunaldi ere aldatuz doa, naiz eta belaunaldi osoa herri beretik etorri edo haranetik, naiz eta bi belaunaldi egon, ez da berdina helduagoa den belaunaldia edo umeena, noski, beraiek daukaten oroitzapena ere desberdina da, edo gazteak orain nagusiagoak direnean, zahartzaroan, urtzarora begiratzen dute, ez da, Arkadia horri buruz hitz egiten dute, eta ikusi dugu behar izan hori ere badagoela, ez da. Nagusitzen diren heinean, badaukate behar hori, desagertutako herriari buruz hitz egiteko behar hori, eta gai hori egunero irtetzen da beraien solasaldietan, eta behar bada lehen etzen horrela, beraz, denborak ere, memoriak aldatzen ditu, eta memoriak partekatzeko beharrak aldatzen ditu. Hau da, herri horren presentzia aldatuz doa, herri hori egonez dago, baina oso presente dago. Eta, behar bada gehiago jakin nahi dute, baita, obsesio bihurtzen da nire ustez, eta hori nabaritu dugu, ez da, pertsona nagusientzat obsesio bada, hau da, adibidez, udan edo denbora ona dagoenean edo atean jesartzen dira, eta egunero, herriari buruz hitz egiten. Baina zer kontatu gabe, ez da, pixkat absurdoak ere badiren solasaldiak, baina hori garrantzitsua da, hau da, beharra dute, gauza berdin horri buruz hitz egiteko, baina ez dute ekarpen handirik egiten, baina hor dago eta zaila da hori jasotzea eta horri espazio bat ematea, baina interesgarria da aldi berean. Azken finean memoria hori da, beraien elkarrizketak dira, ez da? Eta elkarrizketa ere memoria ariketa bada, hori beraien oraina da, ez da iragana, hau da. Noski, guk memoria ez dugu ariketatzat ikusten, hau da, ez da nostalgia ariketa bat, iragana hobea zen, ez. Guretzat memoriak oraina egiten du etorkizun berriak sortzeko, hau da, aldarrikapeneko memoria da, eta borroka horiek ere agertzen dira, beraz, urtegiei buruz ari garenean, erresistentzia aipatu behar da. Ez eta frankismoan ere, erresistentziak ez ziren hain handiak, baina baseuden behar bada individualagoak Riañon, Itoizen, basegoan erresistentzia, Jano basen bi familia gelditu ziren, azken minuturaino, beraz, erresistentzia modu desberdinak ere egon ziren. Noski, hemen urtegi handiez ari gara, eta hor suntsitzea eta eriotza, baina paisaia berriak ere agertzen dira, gustoko izan ditzak egola ez, baina egia da, herri berriak ere sortzen dira, herri berri zuri hoiek, kolonializazio herri hoiek, frankismoak sortutakoak, paisaia berriak, ez dakit, Leongo mendiak zeudenean, orain, Leoiko beste aran badago, eta badago, dago, fiordo moduko batzuk, eta badaude barkotxo bat, eta kaioak ere heldu dira Itoizera, beraz,
Bai, egia da, Monfragueko parkeak adibidez, noski, hori, presa horiek gabe, ez genuke izango, beraz, zerbait hiltzen da, baina zerbait sortzen da. Bai, hori da. Noski, ez? Beraz, hau hemen dago, beraz, nola bizi gauza honekin. Nik nire filmetan ere, egin dudana da pertsona batzuekin lan egitea, eta haranean dauden pertsonekin lan egitea, eta galdera hori egiten dutenak, ez da? Adibidez, abeltzainak, ez da? Abeltzainek itoizeko ura ematen diete beraien aberei, paradosa dirudi, baina batzuetan urtegia hor dago, eta hemen ura falta zaie. Beraz, pentsatzen dute, ona ekarriko ditugu animaliak, ez? 40 litro behar dute eguneko, eta hor daukagu baliabidea, ez da? Beraz, hasieran, pertsona hauek uste zuten, ez edan horko ura, behiei esaten zieten, ez edan urtegiko ura, oso txarra izan dela, eta orain pentsatu behar dugu, baina oinu ura bertan daukagu. Nola aprobetxa dezakegu beste modu baten, ez? Aisialdirako, edo ez, eta niretzat, hor uztartze bat behar dugu, ezin dugu dena ahaztu, hau da, zegoena ahaztu guztiz, baina nola haranean bizitzen jarraitu, aitortza bat egin da, hau da, galdutako guztiaren aitortza egin, eta gero esan baina hemen gaude, eta behar bada, aprobetxa dezakegu urrau gure animalientzat, edo guretzat, ez da? Baino har dezakegu hemen, beti ere, beldurrez, ez da? Ia zuhaitzen bat edo zerbait egongote den azpian, ez da? Beraz, konplexutasuna habitatzea da, ez da? Ez dago hor erantzun xumerik, eta gero bakoitzak alduen moduan bizi du, ez? Pertsona batzuk ez dira inoiz bueltatu, eremu horretara, ez dutelako ikusi nahi, eta eskubide osa dute, eta beste batzuk bertan daude, niri sosain batek esan zidan ez, ni hemen geratuko naiz, ez dutelako berriz hau gertatzerik nahi, ez da? Bera, orduan, hor daude, ikuspuntu desberdinak, ez dira historio oso manikeoak, oso konplexuak dira, kontra esan ez beteak, Moises ezagutu genuen, bera Riañotik bota zuten, eta gero Palentziara joan zen, eta guk ezagutu genuen jaetzen, baina berak beste ergante batzuen aurka borrokatu zuen, esan zuen niri, ur honek hemendik bota nau, baina nik ur hau behar dut bizitza berri bat egiteko, baina, zegoen baita beste pertsona batzuk, urtegia egindako enpresan lan egin zutelako, eta gero, bizitzen aurrera egin zuten, baina hor badaude hainbat kontraesan, eta Monfragueko parkea, berdin, ez, behar bada, ur gabe, ez genuke parke eder hori izango, behar bada hegaztiak ez ziren etorriko, edo... Eta bai, manikeismotik ihes eginda, kolonialismoz ere hitz egin dezakegu, extraktibismoaz, eta hau da, kontzeptu hauek kanporantz ateratzen ditugu, baina hemen badaude sakrifizio lur batzuk, eta onura lur batzuk, ez? Eta agente batzuk, moskinak egiten dituztenak, urtegiak hidroelektrikoak dira, eta elektrizitatean ora doa, Madrilera, Bilbora, Bartzelonara, eta orduan zer gertatzen da. Eta sakrifikatu diren lurraldeak zer dira, periferikoak, mendialdea, Extremadura, eta ez? Beraz, ezin dugu bereizketat egin, ez? Onak eta txarrak, baina bai uste dut, ondo, izendatu behar ditugula gauzak, eta ikusi behar dugu baita, nork atera zuen etekina, ez da? Eta bai, noski badago hor ere, zerbait agintzen dizut, ez da? Esaten dute bai, zerbitzuak ekarriko ditugu, piztina, eta noski, baina gero ez da tor, ez da heltzen. Orain hartzeko haranean, orain, etorriko zaigu horrelako aisialdi edo kultura zentro bat, baina borroka, konfederazio hidrografikoarekin, zerbait agindu zutelako, baina ez dugulako lortu, 20 urte eta gero, beraz, baita fundazioak ere sortu ziren, baina, 5 urte eta inbertsioak egiteko haranean, eta gero desagertzen direnak, betetzen ez diren agindu horiek, eta konfederazioa aipatu duzunez, nik ez dakit zure lanean konfederazioarekin harremanik izan duzun, baina guretza, noski, konfederazioak, nondik datoz, ingurune ministeriotik, noski, ez, entitate publikoak dira, baina ez dira bat ere gardenak, irisgarritasuna dagokionean, datuak partekatzea, benetan, oso zaila da, ez dira gardenak, noski,
zer da urtegi bat, baina ez da berdin erantzutea kanpoan zauden ala barruan zauden, baina hortik haratago gu saiatzen gara baita ikusten ia beste alde horrek nola begiratzen duen, eta beste alde horrek ere ez digu izten, konfederazioek ez dute daturik ematen, enpresek ere ez dituzte ematen, baina konfederazioak gure kasuan, benetan arreta eman zigun, ze noski, eta hasierara bueltatuta, nahi dutelako jendea isilaraztea, nahi dute gauzak izkutatzea, jendeak egin ditzala argazkiak Instagramen eta baina Monfrauen adibidez, hor estatuko lan istripu handien agertatu zen, urtegi bat eraikitzerakoan 100 pertsona edo hil ziren, baina ez dago datu ofizialik, dena estali zutelako, eta hor ere, borroka bat egonda, horrelako gune hain turistikoan plakatxo bat jartzeko hildako pertsona guzti horiek gogoratzeko. Eta, liburuan kontatzen ditugu, azkenean lortu zuten, baina engainatu egin zituzten. Hau da, oso leku pribatuan sartu dutelako plaka, ezta? Enpresaren leku pribatu batean. Orduan esan zuten bale ondo, baina orain pertsonak ezin dira bertaratu. Hau da, plaka bat lortu dute, hori oso gauza xumea da, ezta? Hau da, ez da, horrek ez du ezer aldatzen, ez du kontakizun aldatzen, hau da, plaka hor dago, baina ezin da ikusi. Eremu pribatuan dagoelako, beraz, arauak hautsi behar dira plaka horretara iristeko, beraz, familia horiek benetan engainatuak sentitzen dira, ezta? Beraz, zergaitik oraindik ere horrela, noski, ez dutelako nahi baita edabideetara heltzea, ezta, informazio hauek, eta nire kasuan nik baimena eskatu nuen obra filmatzeko, eta esan zidaten, baina ez duzu egingo gure kalterako izango den zerbait, ezta? Asko kaltetu gaituzte, eta aktivismotik, eta egin diren dokumentalak, itoizi buruz, eta nik esan nien noskien niela kaltetuko, ez dakit, azken finean hori lortzen dudan ala ez. Azken finean, filmeak ez dio, esaten hauek dira, txarrak hauek dira, onak, ez, hori baino komplexoagoa da, baina azken finean konfederazioko pertsona etorri zen, filma ikustera eta esan zidan, oso ondo, lan ona. Eta zure filmetan, mina ageri da, baina jendearekin partekatu duzunean, edo filmean agertu den jendearekin hitz egiterakoan, eta zein da harrera? Gukaranean asko hitz egin dugu, da nik konplize ditudan pertsonekin, lan egin dut, lagunekin, edo sentsibilitate berdina daukagunok, esaten dugu dolu kolektiboa falta zaigula. Badakigu dolua nola egin, norbait hiltzen denean, baina zer gertatzen da lurralde bat kentzen digutenean? Nola egiten da dolu hori, ze tresna dauzkagu gisa horrelako dolu bat egiteko? Eta zuen liburuan, uste dut badu dela momentu batzuk, non aipatzen den, herriko festak adibidez egiten direnean, badaude horrelako topagune batzuk, gero desagertzen direnak, ondorengo belaunaldiek ez dituzte jarraitzen, baina hor badago, hau da, hor badago aitortza bat, kolektibo hori, eta dolu kolektibo hori, eta hori niretzat oso garrantzitsu da, bestela zure txokoan bizi duzu min hori, eta falta zaigu, ikuspegi kolektibo hori, eta artea, liburuak, abestiak, abesti asko daude, eta sortzen diren gauza horiek, ahalbidetzen dute, azken finean, sendatzea, eta horrek memoria asaleratzen du, eta hor egiten duguna da, pixkat, sufrimendua partekatzea. Memoria beti da kolektiboa, nire ustez banakako memoria ez da posible, eta hori gure lanetan ageri da. Hau da, lan kolektiboak dira, noski, Maria Angeles eta biok sinatuko dugu liburua, baina liburua ezinezkoa da, gure solaskideak gabe, 70 gora. Beraz badago memoria kolektibo bat, eta aldarrikapena egin nahi duen memoria bat, eta hori zuk ere egiten duzu zure lanean. Eta egia da, iluntasuna dago, ez dago gardentasunik, baina zergaitik, memoria batzuetan arriskutsua delako sortu den kontakizunari dagokionean, ezta? Eta hori izan zen gure pultsioa, ezta? Guk nahi genuen, egia da, basaudela historia batzuk dokumentatuak, baina oso tarteka egitakoa guk hori arilkatu nahi genuen, eta hori uztartu, Valdecañas, Riaño, Itoiz, denak lotuak daude, eta guk dokumentatu ditugun historiak errepikatu egiten dira etengabe. Ez dira
gertakari isolatuak. Ez da hor badago estatuko ikuspuntu bat eta lurraldea kudeatzeko ikuspuntu konkretu bat estatuaren partetik. Beraz, gu bertaragoaz, jendearekin hitz egiten dugu eta jende askok ez daki zer gertatu zen eta jendeak ez daki dimentsio hori ez du ezagutzen. Beraz, azken finean borrokak batu ditugu eta guk liburua aurkeztu dugu leku guzti horietan, oraindik ere baten bat falta zaigu, baina guk bertaragoaz, herri horietaragoaz eta jenteak eskertzen du testu inguru hori eta ulertzea gertatutako ez zela zoritxarra izan, hau da, borondatezko zerbait izan zela, eta antolatutako erabaki bat izan zela, beraz, nire ustez, aritze ariketa hori, guretzat balekoa izan da, eta uste dugu beharrezkoa zela baita, hori bizi izan zutenentzat, eta uste dut hori eskertu dutela, hau da, kontakizun komun bat. Bai, baina, gero tal bakoitzak bere forma berezia du. Ez da, kontatuko nahi duzuen zerbait, nola pentsatu duzuen liburua hurbiltzeko modu desberdinekin. Bai, forma aldetik oso espergarria iruditzen zitzaigun pentsa, 250 urtegi handi balin badu, datuak gehiegi dira. 30 aipatuko ditugu eta 12 sakonean landu. Baina 12ak hasi eta bukatu kontatzea oso aspergarri izango da. Eta orduan, estatu hidrauliko baten antzeko irudia emango litzateke Espainiari buruz, orduan urtegi bakoitzaren ordezkapen bat edo representazio bat eman izan dugu batzuetan nork eraiki zituen urtegi handi hauek. Gehienak preso republikarrak izan ziren, beste batean zer dagoen azpian edo goian zer dagoen kolonizazio herriak, garai frankistan eta garai demokratikoan. Beraz, forma aldetik eta eduki aldetik aniztasunan genuen hainbat kasu daudelako leku batetik alde egiteko eskubidea ere badago, baina baita gelditzeko eskubidea ere, batzuetan ahaztu egiten da hori, eskubidea duzula bertan geratzeko, zergatik urpetu behar dute nire herria, nire ibarra. Orduan, eta hizkerarekin ere jolastu nahi izan dugu, adibidez, Janovas izeneko urtegia, Hueskan, izetzen eraiki, jendea bota zuten, eta orain auzitegitan dabiltza, lurrak berreskuratzeko, eta hor, hizkerarekin, hain zuzenaren aspila hori bilatu nahi genuen, edo beste batean arkeologia lana ere egin genuen, berrako bat aurkitu genuen, Extremaduran, abuztuan, hango beroa adirazi nahi genuen, eta egindako aurkikuntza beste batean aldiz elkarrizketa lasaiak ematen ditugu, jendearen elkarrizketekin, hango hitz egiteko moduarekin. Beraz, liburuak guri eman digun guztia erakutsi nahi izan dugu, hain zuzen ere, leku horietan egon garen ezkero, gure esperientziaz busti nahi izan dugu liburua eta kontakizuna. Hori zen gure asmoa, etzedin izan oso aspergarria datuak eta datuak ematea. Zu ere, gu ere egon garelako, eta zu ere bai. Ni ere pelikuletan horrela sartzen naiz, azkenek, halako erantzunkizun bat hartzen duzu. Nire kasuan, adibidez, Urpean lurra izeneko filmean, ez naukan garbi jendeari zer galdetu nahi nion, oroimenari buruz, batetik, beste dokumental batzuetan eginda zeduen gauzak zirela, iruditzen zitzaido, hemen zegoen baratza, hemen zegoen ez dakitzer, hemen egiten genuen ez dakitzen bat. Orduan, nik esaten, hori errepikatu arazi beharrean, oroimenak horrela funtzionatzen du, gauzak behin eta berriro errepikatzen dira, ez dakizu zer den berria, zer den zaharra. Hori baztertu genuen, elkarrizketak egitea nagusiei baztertu nuen. Nahi nuelako zerbait hurbilago nire bizipenetik, ni bizi nintzen txikitan, borrokan zegoen ibar batean, eta azkenik, borrokak borroka itota geratu den ibar batean. Beraz,
lehendabiziko filman lagun batek esan zidan, bueno, bazituela ametsak hain zuzen ere urperatutako lekuari buruz. Eta nik ere bai, konturatu nintzen, ordan nik pentsatu nuen, seguru beste norbaitek ere ametsak izango dituela gauean. Gure ametsak askotan lotuta daudelago gure haurtzaroarekin. Eta pentsatu nuen, sarbide oso zuzena izan zitekeela. Nik amets egiten bali badut toki horretan egotearekin, alai esnatzen naiz, esateko bertan egon naiz, bertan fizikoki egoteko modu bakarra dut amestea. Eta ametsetan hor egon alizatearekin, hasi nintzen ideia horrekin lanean, hau da nolabait gauean, berez asistitzen ez den leku horretara itzultzen garela. Azkematen, sentsazio duzulako leku hori zeure baitan gelditu dela hor dagoela. Zuen liburuan ere ikusi dut, hau da, oroimen horiek persona guztien gandago. Kontatu ditzaketalako beraien oroimenak, naiz eta hildakoenak izan daitezkeen, ere bai, oroimen horiek, oroitzapen horiek, eta hemen daude, zuei esker pertsona horiek, baita hildakoak ere. Nagusiek, batez ere ikuste duten landabiziko gauza, urtegira hurbiltzen direnean, kanposantua izaten da. Hor ikusten dute, negarra egiten dute, pixkatxo bat, han daudelako zure familiakoak, eta zure eroitzapenak, gero berbada ikusiko dituzte, edo goratuko dituzte, beraien jolasen plaza, eskola, edo beste gauza batzuk. Horan, belaunaldi berriek ez dute hori ikusten, noski, behar bada orain ikusten dute beste begirada batekin, eta segurazki aurrekoen begirada galduko da. Bueno, zure ideia horretara itzuli, ametsaren ideia horretara, zuk lurrarekiko maitasuna aipatu duzu eta funtsezkoa eritzen zait. Bion lanetan, beraien lurraldea maite duen jendez beteta daudelako. Eta beraz lurraldeak nortasun ematen dizula. Batez ere, lana lurrean, edo lurra lantzen duten personen kasuan. Eta beraz, maitasun hori eraldatu egiten da, edo egokitu balizaten da, egoera berrietara, baina maitasunak hor dirau. Beraz, politia da, zuk nola kontatzen duzun. Netzat izkera desberdina den ezkero, miresgarria iruditzen zait. Bai, nik sentsazioak eman nahi nituen, isiltasunen bitartez baita ere, edo pertsonei jarraituz, batzutan, nik pelikuletan elkartzen naiz pertsona batzuekin, behar bada, lurra nola maite duten, defenditzen duten ikusita, haiegen gandik hurbil sentitzen naiz. Eta filmean, abeltzain bat dago eta basozain bat, bereiek, asko gustatzen zaidan bizitzeko modu bat daukate lurralde horretan. Maitasun hori, beraien maitasun hori transmititu nahi dut nire lanean. Eta behar bada, bukaren azken batean, zinea, aitzakia bat da, pertsona batzuekin denbora pasatzeko eta espazio bat partekatzeko, beraien kezkak ere partekatzeko, segurazki zuei ere gertatu zaizue. Era honetako bizipenak zituzten personekin. Bai, eta gainera gu kanpotik joan da, arrotzak izan da, ez ziren gure hurbileko lekuak, orduan, lehendabiziko kolpean, empatia bat sortu behar duzu. Behar bada beste pertsona hurbilagoko batzuei kontatu dizkieten gauzak kontatzeko. Beraz, nik batez ere esango nuke adi egoten garela. Adi egon nahi izaten dugula beraiek dauzkaten isiltasunei. Bai, liburuan nahi dugu isiltasun hori sentitzea. Baina bestaldegia da gero, zarata asko dagoela musika ere bai. Badira hainbat kantu, lurralde desberdinetan batzuk orain txuagokoak gai honi buruz. Eta beraz musikalitate handia dago, eta pelikula batzuetan ere
ikusi dugu isiltasuna ere badagoela, baina baita musika ere. Hortaz, musika ere bada osagai narratibo bat balio diguna historia hauek kontatzeko. Bai, musikak hori beste modu batera egiten du, bai, sustraietatik. Musikak egiten du zerbait ez hitzek eta ez irudiek ezin dutena. Nire kasuan gainera, filman hitz askorik ez dagoen ezkero, musikak testu ingurua ematen dizu, informazio bat ematen dizu, nolabait. Eta hasieran iruditzen zitzaien musika jartzea, ez dakit kanpotik zerbait sartzea bezalako zerbait zela, filme batean sartzen duzu, beste hizkera bat, narratiba bat baduena, emozionalitate bat ere baduena, eta beldur ematen zidan, ez zote zen desegokia izango behar bada. Azkenik, bai, bueno, nik uste bai, ez ekarpena egiten zuela, nik ere nahi nuen emozionatu musikaren bitartez, eta beraz zerbait gehiago eskaintzen zuela. Baita reivindikazio kolektiboaren zentzu bat ere. Musikak ere baduelako ideiak transmititzeko modu oso zuzen bat. Zuzenagoa beste, adibidez, hitzek edo esaldiek, baino. Badago esaldi bat, kantu batean, zure dokumentalean, bakarrik etxea lapurtzeko goratu ziren gutaz. Baiodeko kantari bat ezagutzen dugu, duela 5 urte egin zuena kantu bat, eta esaten du, nola utzi zituzten herri horiek bizitzarik gabe. Bai? Indar handiko esaldiak dira, musika horren bitartez adierazten direnak. Bai, sentimendu hori askorena da, eta aukera ematen du, dolu kolektibo hori egiteko, musikak ere hortan laguntzen du. Bueno, urtegi handiai buruz hitz egin dugu, baina ibaiei buruz hitz egin beharko genuke, ibairik gabe ez dagoelako urtegirik. Iratiren kasua urrobi ere badago, Itoizen. Azkenik, ibaiek utzi diote soinua egiteari, eta isildu egin dira baita ere, ez? Ohituta geunden ibaiak entzuten, eta herri batzuetan ez dute entzuten, eta hor galdu dute zama emozional handi bat. Bai, oso interesgarria da, begira. Badago irudi bat, behin filmatu nuena, Itoitzen, hor pantailan ura ageri da, urteikoa, baina gero, halako marra bat, korronte bat balitz bezala ikusten da. Orduan nik esaten noski, hor dago, ibaia oraindik dago, hor. Ez duzu entzuten, baina irudien bai ikusten zen zerbait, ez? Marra moduko bat, hemen adibidez marra bat balitz bezala uraren barruan, eta segurazki ibaiko ura izango zen. Han behar bada bajuago dagoelako, bueno, ez dakit oso ondo, baina bai egia da. Uste Rosalia Castrok galdetzen zuela, zer gertatzen urutegiaren azpian dabilen ibaia. Bai, berez, zoritxarrez urtegi asko heriotzaren sinonimo dira horretan, lehen metrotan bakarrik dago bizitza, 3 bat metrotan, beste gainontzeko guztia, heriotza besterik ez dago arrainik, ez dago ezer, ez da siluroroak ere ez, monstruak ere aipatzen ditugu, uretako dinosauruak balira bezala, pixkat beherago ez dago ezer, gaua da, ez dago argirik gabe, ez dago bizitzarik, eta hori ere kontatzen dugu. Ibaiei asko hil direla gelditu dituztelako eta gainera zabortegi bihurtu direlako. Bai, eta presa eta gero ura hotzago jaisten da eta Irati ibaian, lehenago jendea bainatzen zen, orain ez da inor bainatzen, izoztuta egoten direlako, baina biodibertsitatea ere galdu da, eta gero turistifikazioa.
urtegia jaisten direnean, ondarea agertzen da, eta jendea joaten da museo bat ikustera balitz bezala, edo egiten dute pizzinatxo bat, eta kejatzen dira, asfaltoa ez delako bertaraino iristen. Hau da, oraindik gehiago artifizialago egiten ari gara natura, eta inguruak eraldatzen ari gara, eta horrek eraginak ditu gure nortasunean ere. Bai, azkenek, urtegiek zer egiten dute? Jendea urrundu. Urtegi bat erabiltzen duzunean, erabilera hori da, erabilera nagusiena, bainatzea, askotan debekatuta egoten da. Beraz, erabakiak hor zer egingo den eta beste leku batzuetan hartzen dira, Madrilen, Sevillan, Zaragozan, konfederazioetan azken batean. Bertako inguruetako jendeak ezin du erabaki han zer egin edo zarraz egin. Beraz, nolabait desdemokratizatu egiten dituzte bazterrak, jendeari kentzen diote erabakitzeko ahalmena, orain auskalo nork erabakitzen duen zer egin horrekin. Hortaz, jendea urrundu egiten dute, kudeaketatik eta lehenago ere esan duzue, ibarrak banatu ere egin dituztela urtegiek eta Hartze ibarrean gertatu izan da, adibidez, jende asko orain ez dela joaten, lehenago joaten ziren bat lekutara. Urtegia ikusten duzu eta pentsatzen ez dut hori ikusi nahi. Niri neuri ere gertatu izan zait. Gero lehenago joaten manintzen leku batzutara, orain beste leku batzutara, iparraldera joaten nintzen ez nituelako lehengo bazterrak ikusten nahi urpean. Ez dute bakarrik kendu urpean dagoena, baizik eta beste gauza asko ere bai. Zure baitan sortzen diren sentimendu horiek eramaten zaituzte leku horiek bertan bera ustera, adibidez. Lurraldeak desbertebratu egiten dituzte, lehenago 5 minutu egiten zenuena, orain ordu bete behar duzu, komunikazioak komplikatuagoak dira, jendea banatu egiten dute, olako mozketa bat egiten dute, eten bat, haustura bat gertatzen da. Klima ere aldatu da, Ebroren urtegian adibidez, Burgos eta Kantabria artean oso zabala da, baina ez da sakona, eta horrek gandua sortzen du eta belainoa eta temperatura aldatu egin da. Herriak banatu egiten ditu eta gainera klimatologia behar aldatu egiten du. Eta, orain aurkezpen aldian gaude eta Leonen adibidez, ez genekizkien gauza kontatzen zizkiguten. Behin kontatu ziguten, bazegoela arabola bat, fruituak ematen zituena, eta orain 7 urtez behin bakarrik egiten duela ezetasun handia dagoelako, eta beraz laborantzak ere aldatu egin direla. Hor gelditu den jendea, gelditzen da baina bere bizitza aldatuta dago guztiz. Aldatu egiten da, beraien bizi modua. Behira, zoitzak aipatuta, beste basozain bat etorri zait gogora. Urperatu baino lehenago, ikasle batzuekin, jesten zen, berak eskolak ematen zituen, eta joaten zen zuaitzak salbatzera esan dezagun, eta oso keinu ederra iruditu zitzaidan, hau da bazekiten, urperatu egingo zituztela bazterroiek, orduan berak aukeratzen zituen, hainbat zuaitz, eta, itxurra erabiliz, hartzen zuten, eramaten zuten lan roberrean, eta eramaten zuten, eta alako batean, zegoen zuai bat ezin zuten atera, eta makina batzuk azuzkaten, obra batzuk edo egiten, urtegirako, eta mesedea eskatu zieten, hango langilei zuaitzak ateratzen laguntzeko, eta argazkiak atera zituen, eskabadorak hor daude laguntzen, orduan nolako gauzak gertatzen diren, azkenek, lanean zeudenak hor zeuden besterik gabe, eta beste argazki bat duduko guan, herriko norbaitek erabaki zuela, aritzak, adibidez, ez ziren ebakitzen, gehiago pagoak, baina, hasi ziren aritzak mozten, egurretarako. Normalean, urtegietan, zuaiz guztiak bota egiten dira, baina itoitzan ez zuten hori egin. Egontzelako esku hartze bat, Europatik etorritako aktivista batzuk etorri ziren, ekintza bat egin zuten,
eta hiltzeak sartu zituzten zuhaitzetan, hain zuzen ere, mozketa zertzeko, eragozteko, makinarekin saiatu ezkero apurtu egingo zirelako zerrak, eta, ez dakik horregatik izan zen ala ez, beraz, urperatu zenen zuhaitzak bertan zeuden, bota gabe. Eta, zuhaitzak salbatzeko modu hori ez. Aritzen irudi hori oso potentea da baita ere, jendea lekuz eraldatzen dutenean leku batetik, sustrairik gabe eramaten dituzte, beste leku batera, sustraiak bertan gelditzen direlako. Hori gertatu da kolonizazio harriekin, ez dakit, 50.000 pertsona galdegin behar honi badute urtegi handien eraginez, begiratzen baduzu hilkortasun indizea, helduak zirenean tokatu zitzaiena, etako asko hil egiten ziren gero. Ematen zituten diru pixka bat, zerbait egiteko, baina handik urte gutxitara jende asko hiltzen zen. Nolabait hilketa bat, penaz hiltzen ziren. Jende askok hori esaten zigon, penaz hiltzen zirela. Ezin zirelako bizitzen jarraitu. Ez bakarrik Simon Pardo bere burua hiltzuena, baizik eta beste batzuk, penaz hil zirela, zutelako beren burua aurkitzeko modurik ikusten, zaukaten aukerarik beren bizitza barra egiteko edo berriro sortzeko, beraien bizitza horla izan zelako, niri hori esaten baiate hil egiten naiz. Eta zuhaitzekin jarraituz, hori eskabadorarekin ateratzen zuhaitz hori, Lizoainen dago landatuta eta joan ginen ikustera, kostatu zitzaion, sustraitzea, baina orain, hortxe dago, eta horrendik baduka marka bat, zulo moduko bat, makinak egin ziona, eta metafora bezala funtzionatzen du, batzuk irten dira, baina marka batekin noski. Gutxi gara bera denborara iristen ari gara, ez dakit galderaren bat baute dauen. Arratsaldean, nik, oroimen hitza aipatu da hemen, nik oroimena eta kontzientzia aipatuko nuke, natura zaurituan bizi gara. Guk ez genuen erabaki handik ateratzea, lehorreko lurretara eraman gintuzten eta jende askoren baitan traumak sortu dira. Berez natura zauritua gara eta kontzientzia hartzen dugu natura materialen kasuan, natura biziaren kasuan zuhaitz horrek ez dugu hitz egiten. Kontakizun politiko bat, kontakizun gurutzatu dira hemen, guztion kontzientziaren sare bat egin genezake, eta bakoitzak bere historioa izango luke, eta batzuetan iruditzen zait ni zauritu bat egiten dugula gaztelu bat balitz bezala. Baina gaztelu huts bat da, eta gero eskubideak aldarrikatzen ditugu, baina gure naturak berak eraman gaitu beste bide batzuetatik. Esan nahi dut, hainbat diskurso politiko ditugula bizkarrean, gauz asko ahaztu behar ditugu, eta egin beharko genuke sare bat diskursoak saretu, sistema erorita dago, zeratik ez gara inoiz perfekziora iritsiko, ez delako existitzen. Nik uste dut, literaturari burizko jardunaldi batzuetan gaude, eta historio asko kontatu litezke hemen, nik horregatik botatzen dut nire historia, behar bada apurtzen du moldea, beste gauza batzuk sortu daitezke. Hau, zeramika egitea bezala da, bizitzarekin. Nei kontzeptu hori erantzi nahiko nuke, kontzeptu itxi bat dela, oso itxita,
oso egitura itxiak egiten ditugulako. Guk geuk ere gure natura eta gure kontzintza eta gure oroimena itota dago edo zaurituta. Atzoko hizlariak ere kontatzen zuen, arrakalarekin bizi behar dugu. Bestearen beharra ere badaukagulako eta horregatik borroka hori dago, zer da lekua, zer da ez lekua, zergatik ez beste leku bat. Baina beste lekuak ez du zertan abstraktua izan, harremanetako leku bat izan behar da. Horregatik erantzin nahi nuen ideia. Nik fikzio hitza jasoko nuke batez ere. Hau da, errealitatea oso konplexua da, ikusi dugun bezala, gure lanetako bakar batek ere zauka fikziorik bat ere. Hasieran bai esan dugu, kanpotar bate datorrela eta elkarrizketa bat eragiten duzula, baina beti ez fikzioa da. Eta zure kasuan berdin. Bai, eta azkenik interesgarria da ez fikzioa deitzea. Fikzioa eta ez fikzioa da ukapen hori, egiten duguna deskribatzeko. Galdetzen diatanean zer den dokumentala, fikzioa, nik neuk ere ez dakit zer den. Atera zaidana da eta ez daukat alako leialtasunik ezeri. Gehiago da bilaketa bat, irudien arteko harremanak, zuen kasuan hitzen arteko harremanak. Zuk esan zenuen batez ere sentsazioak transmititu nahi zen dituela, berdin da nola deitu. Kontu ez da nola duen izena, baizik eta zer mezu ematen duzun, edo ze galdera botatzen dituzun, erantzune baino gehiago. Hori gure lanetan garrantzitsuak dira galderak erantzunak baino, ez esan lerro honetatik pentsatu behar da, baizik eta galderak planteatu behar direla. Arratsaldean asko gustatu zaitzuen solasaldia, eta galdera eta irauzkin batzuk egin nahi nituzke. Galdetu nahi zuen Maribel Andres Llamero poeta ezagutzen duzuen, poema liburu bat idatzi zuen, Autobus de Fermoselle, gaztelari buruz hitz egiten du bertan, eta aipatzen du urtegi bat, herri bat urperatu zuena, eta herri horretatik ireten behar duen jendearen deserrotzea eta errotu ezina beste leku batean. Zeren, zuek esan duzun bezala, beste herri berri batera balin baduaz ere, etxeak balin badauzkat ere, auzokoak ez dira berdinak. Beste kale batzuetan daudelako, eta aurreko edo aldameneko auzokoak beste batzuk dira, herri berekoak izan horren ez ziren lehenagokoak. Etzen, txikitako lagunaren etxea ez daukate leku berean, orduan paisaia hori ez da ezaguna betiko paisaia bezala, beraz hor galera bat dago eta urtegi baten erruz paisaia guztia, lurralde guztia, urtzaro guztia galtzen da. Eta behar da poesiak ere badu indarra horrelako zubiak eraikitzeko honelako kasuetan, eta aipatu duzu Monfragueko urtegia eta hor gertatu zen istripua. Begira, Gabriel Aresti oso unkituta geratu zen istriporreken eta poesia bat idatzi zuen, handik gutxira, istripua eta gero 1997an argitaratu zen Euskal Harria izeneko liburu batean. Oso informazio gutxi egon zen eta iritsi zen apurra. Adibidez, poeta honen kasuan oso unkituta geratu zen, oso poema ederra da. Bai, istripu horri buruz atzerrian
gehiago jakin zuten, jende asko etorri zen, edabideetatik eta beraz, kanpoan gehiago jakin zuten bertan baino. Eta zuk aipatu duzun poeta ez dut ezagutzen, baina egia da, badaudela poema asko baita, baina jendeak idatzitakoa, jendeak koplak idazten ditu, poesiak Amparoren kasua aipatu dugu, uste dut Amparok 102 urte dituela, eta berak gogoratzen zituen bere garaiko kopla horiek urtegiari buruzkoak, eta grabatu egin zioten memoria hori galez ez dadin, baina oso poetikoa, baina ez literarioa. Azken finean borondatea etzela literatura egitea, baina mila esker, poesiarekin, musikarekin bezala gertatzen da, oso organikoa da, oso zuzena, eta memoria asko bai lotuta daude poesiarekin, edo artearekin orokorrean, ez da? Te van a traer el micrófono, creo. Sí. Me parece interesante. Interesgarria iruditzen zait, filmak egitea, liburuak idaztea, uste dut oso interesgarria dela eta aplikatu daitekeela, ez da, munduan gertatzen ari diren gauzetarako, ez da, azken finean, ez, ahazteko, ez, pentsa dezakegu historiak ez duela balio, ez, baina batzuetan aurrera egiteko atzera egin behar dugu, ez da, beste norabide baterantz jauzi egiteko, eta uste dut, filmea, historio hauek, eta zuek kazetariak zarete, eta jendeak bizi izandako gauzak, eta horrekin ahanztura saiesten dugu, uste dut hori funtsezkoa dela. Bai, hor badago historia bat, letra larriz, ez da, kontakizun hori kontatu digutena, errelato hori, ez da, urtegiak, ureztatzaileak, garapena, eta baina historio hauek, liburuak, azken finean memoriak zer egiten dute, auzitan jartzen dute errelato hori, ez da, letra larriz egindako hori, eta auzian jartze hori oso ona da. Bai, egia da, pixkat filosofikoa da, poetikoagoa, eta behar bada denboran gehiago geratuko da, ez? Eta ez hainbeste alderdi ekonomikoa eta kapitalismoa edo produkzioan zentratua, ez da? Eta ez dakit, batzuetan gertatzen zait, sentitzen dudala gizarte gisa, fokua jartzen dugula horretan, ez da? Eta hasten ditugu beste gauza batzuk, ez da? Gauza filosofikoak eta artea, eta beraz, eskerrak artea dugun bere modu guztietan. Bai, esan digute bukatu dugula, mila esker eta plazer handia izan da.